Sami herria, Norvegia, Suedia, Finlandia eta Errusiako iparraldean banatua dago. Orain 30 urte arte, beren hizkuntza ez zen inungo estatuetako hizkuntza sistemetan aintzat hartua izan eta hiztun kopuruan nabarmen jaitsi zen. Egun, 20.000 hiztun inguru ditu Samierak, baina esko... Eta dena, ba... ...eman dio Sami kulturari. Ikasketak oso osorik samieraz eta sami kulturan oinarrituz egiten diren eskolak sortu dituzte. Erakunde hauei esker, gutxienez sami umeen erdiak ikasten du beren hizkuntza, eta desagertzeko zorian egon ondoren, berriz ere, sami hizturen kopurua gora doa. Bertako irakasle den Kirsten Bujorekin izan gara. Bere iritziz garrantzi handia dauka umeek samieraz ikasteko aukera izateak. It's very important that the Sami children learn Sami language because we have to make sure that our language will survive. Urtero, 300 ikasle daude ikastetxe honetan eta beraien hezkuntza sistema Sami kulturan oinarritzen dute. Azken hau, Norvegiako gobernuak lehen eta bigarren hezkuntzetarako ezarritako kurrikulum berriari esker da. Sami eskola ezberdin ugari daude Eskandinaviako herrialde ezberdinetan zehar barriaturik. There is lots of schools. We have a school in Karasjok and Dætno and Porsanger and there is many other schools in Sápmi that where we use only the Sami language in teaching. Iparraldeko herrialdeen elkarlanaren bitartez eskuratzen dute eskoletako materialaren zati handi bat. Urtero, Norvegia, Finlandia eta Suediako Sami parlamentuetako hezkuntza arduradunek Samiak beren ikastetxetan erabiliko duten materialaren zerrenda bat plazaratzen dute. Hala ere, zenbaiten iritziz, daukaten materiala ez da nahikoa, eta beren hizkuntzan ikasliburu gehiago behar dituztela uste dute. Yes, everything is taught in Sami, but we have English lessons and then we try to use the English language, but we use Sami language all the time, most of the time. But we don't have enough books in our language. So we would need more books.